Fernando Prado gotzainak Estefan Suskibeko gotzain laguntzaileari eta migrazio pastoraltzeko arduradunari harrera egin zion. Gipuzkoako Ukraina elkartearen inguruan hitz egiteaz gain, etorkizuneko lankidetzako oinarriak jarri zituzten. Migratzaileak itxaropena ehundu izenburupean, penintsulako iparraldeko elizbarrutiek pastoral ikasturtearen hasiera ospatu zuten Estibalizko santutegian. Eukaristia Juan Carlos Elizalde Monsignoria buruzela, kulturen arteko bizikidetzaren aberastasuna nabarmendu zuen jubileu urtearen baitan. Gipuzkoako apaizak Irantzuko monastegian bildu dira egunotan, Xabier Larrañaga Klaretiarraren zuzendaritzapean. Gaur ostirala amaituko da isiltasun eta otoitza erretiroa. Hasiberri digun ikasturte pastoralari begira, gotzainak idatzi duen gutuna eldizagipuzkoa.org helbidean topatuko duzu. Baita Elizbarrutiko ekintzen egutegi ere. Fernando Pradok bere idatzian Elizbarrutiko eliza osoari berritze pastorala eta bokazio kultura bultzatzeko gonbidapena luzatzen dio.